Orduan egon gara esaten, zapaldu umek umetan... Umeak, zespabre hartu arikineko, zuri batzuk, maripose egin da. Ah, bai. Tximeleta do, maripose. Bai. Maripose, bai. Gero, harrak itutuz. Eta gero galdu itzen zan hori... Garrastu egin da. Garrastu. Eta minguztu. Hartu nuen garrastu egin da. Da, ondo labazu ingizpada, ondo tostata bada bariño, berde edo eta. Bai. Hori urrune urte guztu, berriz izan urte hartekoa. Claro. Eta hori Bai. hori gauze... Hori importante izaten zan. Hori gauze garrantzitsu izaten zan, ze hau behar zan da. Bai. Eta horrek, bai. Gero horre, txorizo sartzu zen batzuk, txorizo konserbateko. Bai, freskotan, ez da? Bai. Fresko dauzen artean. Bai, gero etorzien koipia gorio, bai, etorzan gero da, bueno, baina, koipia, hasi garen, baina, koipetik hori hau bersanta zen, eman dirurik. Bai. Ze orduan gero, holan, luzerarako gordetako txorizok koipetan, ez da? Bai. Eta zer, lurrezko... Bai, lurrezko, barriñu bantzeko, kantara bantzekoa. Bai. Eta gero hori hugoz, bai. Bietan, bai, hori otorza ja purut diru putxut ikusten zen arten, txintxortak esateko txarriña narru eta urtu, eta zitzen koipeta, txintxortak eta txintxortak ezin egon sartu. Bai. Eta holan konserbaten ziren txorizoak. Bai, txorizoak.